Emoten dute elektronika. Guk hemen zentro honetan daukagu elektronika ertain mailako eta goi mailako elektronika. Lehen sartzen nintzen programazioa betikula C programazioa ikusten genuen eta ikusten dugu. Baina C lantzeko eta lehenango programazioa izaten da apur bat aspergarria. Mogwai nik ezetu nebazan orain dela 2 urte, Mogwai robotakaz lortzen dugu programazio hastapen hori edo hazikera hori errezagoa izatea. Mogwai robota, pues, Barakaldon diseinatua dago eta elektronika hemen montatzen da, egina dago, bueno, guk diseinatu dugu erraminta bat bezala, pues, ikasleentzat, pues, programazioa ikasteko. Nahi dugu programazioa ordenadoretik atera eta mundu errealera eraman, ez? Ditu motor batzuk, mugitzeko, ez? Sensoreen baloreen arabera, motorra mugitzen duzu, ez? Mikrorobot bat da eta, pues, sensore batzu ditu, mundu errealean interaktuatzeko. Lehenengo programatu behar da, programa, Mogwai sortzeko. Horretarako bi programa egin behar ditugu. Lehenengo, Mogwai bateratu eta gero bestea, bere modulua, aurkitzeko. Eta zenbaki edo izen bat ipini. Agindu batzuk, sartu behar diogu, Mogwai guztiak, ulertzeko. Mapa bat, lortuko dugu eta komunikazio bat, establetzeko. Portu USB daukagu, hauxe plaka bat da. Hemen informazioa sartuko dugu eta hor datuak sartzeko. Hau, oztopo bat aurkitzen duenean, beste Mogwai, bere bidea jarraituko du. Ikastetxeetako bereziki, baina baita ere, unibertsitateetako. Hiru era daude, ez, programatzeko nivel baxuenetik, esan genezake, ez, altueneraino, Mogwai bi dela, ez. Ideia sortu zen, gure nagusietatik, ez? Unibertsitatean zeuden eta robotika ikasten hasi zirenean ikusi zuten, behar bat zegoela, ez? Ez zeudela mikrorobotak, errez programatzeko eta errez ikasteko. Lehen, programa zehatz bat, ikasite nahiko astuna egiten zen, lehenengoko hiletan. Ostera orain, programazio ondo hartzen dago, ze, bueno, oso ikusgarria delako.